Egunon, azaren bosta domeka, eta atzoko eguraldi zenaldien zietz aldatu da. Oine aizetu dau, ez horren beste, baina aizetu, eta bueno, atzo, euri asko inarren, eta horrek egunetan inarren, asko ziretu dugu aiziek, eta horrek eragin egin jau, nabarmen, perretzikotan. Zera, ez da ikusten, atzoko potintxuek bere horretan dauz, ez dira aldatu eta ez da ikusten, zera, asko aldatu da nikontu. Hemen, zera, ba, zeu zer, bez, nahiko politxe, eta gero ikusten da, ba, atzo, azizien, ba, hori txiritxuek eta bere horretan dauz, zera. Ez dago aldaketan dirik. Hemen, justo, eta, bueno, batzuk aprobetzaku, ze, ja, janda gau, zapurbet, eta gire izan bizi izan zuko, beste hartzuk bertan gaituko dira. Bueno, hau de sentiago da, apurbet janda dagoen arren, gaztaina argul hartien, eta, bueno, zeu, zer bintzat. Bueno, hau ze da gorkusta. Eiz esan, itxaropen handize, ikin nagoen anaztokuan, baina, bueno, gehizenak, ez danak, baina asko, ba, txikitzat itzi eta hasiko zielakoan itzitakoak, baina ez hasiko. Ez hasiko batzuia ustel duten, da, eta gehizan, gero espora askori bezdeki ez, ezer. Bueno, ia aurrengoan, hobetzen dan, venga ba, ondo izan.